Gaur da Durangoko azokaren 52. edizioko 3. eguna eta uste dut gaurkoa izan daitekeela egonkortzearen erronka duen eguna. Lehenengo bi egunak oso jendetsuak izan dira, jende asko etorri da. Atzoko ikaslegunean eren ikaslegunetan egoten dena baino jende gehiago ez, bastante gehiago egon zen eta gaur ere itxura denez jendea bilduko da. Orduan hiru egun on dituen azoka bat, azoka ona izan daitekeela esango nuke. Bestetik, Durangoko azoka, bada urte batzuk Durangoko azoka dela, eta ez Durangoko disko eta liburuen azoka, euskal disko eta liburuen azoka izen luzea zuen lehen, orain Durangoko azoka da, besterik gabe, besteak beste, irudiek, musikak eta bestelako artea dirazpideek ere lekua lortu dutelako azokan. Gaur, irudienean zinemak hartuko du protagonismoa, eta bihar adibidez eszenatokian antzerki maratoiarekin antzerkiak ere hartuko du bere lekua Durangoko azokan.